Eguneko lan zerrenda egin dute, aurreneko puntua, aurreko bilkurako aktaren onespena hala badago. 2008ko urriaren otasien udalbatzan plenoak egindako ohiko bilkurako akta. Resumar, hemen buruz, bozketa ingo dugu, aldeko botoak. Hau bat ez onartuta. Bigarren puntuek, Gipuzkoako udalek haur, nerabe eta gaztentzako planak eta jarduerak garatzeko Gipuzkoako Foru Aldundiko kultura, turismo, gazteria eta kirol departamentuaren eta Azkoitiko udalaren arteko lankidetza hitzarmenaren onespena hau agusita gazteriatik etortzea eta urtero renodokia. Ez? Zerbait zateko? Ogasun batzorde batean bakarrik jaso dugu hitzarmen honen berri eta batzorde bertan bozkatu. Beraz, bakoitzak bere taldean eztabaidatzeko ez du erraztasunik izan. Badirudi oraingoan Foru Aldunditik ibili direla berandu eta urtero arazorik gabe sinatzen den hitzarmen bat dela. Beraz, eta gutxienez bi batzordetan lehenengoan gai aurkeztu eta bigarrenean determinatzen saiatzen zaretera ikusirik dute aldeko bozka. Eskerrik asko, Joaquin. Bozketa ingo, aldeko botoak. Hau bat ezin hartuta. Hirugarren puntuako kreditu gehiagarrien bidez kredituak aldatzeko 5 zenbakidun espedientearen onespena anai mobiliotitzeko. Puntu haure ogasun batzordin ikusi gindun eta haure pixket presazko guntzan eta komisio bati ditamina hoben duen. Planteatzeana da 51.500 euroko kreditu aldaketa bat, 15.000 euro hartzeie mailegun interesetatik, ikusi darako ja urti bukatzen edala eta hortik sobra gongoiela 15, eta gero bestik, diruzaintzako berakinetik 56.500 euro hartzeie. Eta gero, 51.500 euro esek planteatzeie, ibiltzie, 7.500 lapatxa bortegira indako isurketak, hor, kaballerok eta zabor batzuk, beste leko batzutan botatze zila ikusike tokoz detektau ginien, danagundo bideratzien lapatxa pentsau da, eta horrekin inda isor, eta ikusi da partidien moz daula. Bide zainketa lanetako den 10.000 euro, parketa loretegitak 6, egoitzan instalakuntza eguzki termikoentzat beste 3.000 euro, hau esplikau zen komisizioan, zala, plakak daude jarriki egoitzan, da plaka hosek ebek, arrendamento batik bezala zauden eta proposatze zion ja bere balor residualatiken erozpie, 3.000 euro zala, gero eningoan gestixu izengoa egoitza aldundisei nola pasauzako, baiztarazi sobre aldundisei ezagozako erozteko, baina bintzen duko partide hori hartia. Hiri hartzare sentzat 10.000, eta interesetan zorra gutetan bezala, amortizazioetan 15.000 euro faltazen. Orduan planteatzean ara kreditu aldaketa. Zerbait izateko, enburuz? Bai, Joaquin. Ogasun batzordean nahiko luze itzin genuen gai honetaz, baina gu gure iritzia gaitzen dugu. Politikarioi galdetu beharrekoa zer kreditu aldaketa egin beharko liratekeen dela eta egindakoarekin ados gauden ala ez. Eta ez egindakoarekin ados gauden ala ez. Jokabide honekin ez baitugu ezer erabakitzeko ahalmenik ikusten gurera. Aurreko legealdian ere berdina egiten zela ere esan zeniguten, eta gure taldeko aurretik egon ziren zinegotzei galdetu diogu, eta hoxe erantzun digu. Legealdi bakoitzean desberdin jokatzen dela, eta zerikusi handia duela gehiengoa izan edo ez. Badirudi garatxara tokatzen zaigula, eta parte hartzea denon horretan dagoela, baina komori denean bakarrik erabiltzen dela. Beraz, aurkako gauza. Betiko galderai erantzun berdinen ematea ez dugu. Eskerrik asko. Hemendik beste zerbait izateko. Bozketa ingo aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentzioa.
onartuta gelditzen da. Laugarren puntuan, Bildu udal taldeak aurkeztutako mozioa azaroak 25ean emakumeen kontrako indarkeria ezabatzeko nazioarteko eguna. Mozioa aurkeztu dugu esan duzun bezala azaroak 25ean inguru, da gure proposamenak 6 neurri izango ditzake, neurri zehatzak. Lehenea Azkoitiko udal honek 2017ko aurrekontuetan berdintasun partida handitzeko konpromisoa hartzen du. Aurrekontu orokorrak izango duen igoeraren neurri berean edo handiagoan igoz. Bigarrena, Azkoitiko udal honek tokiko talde feminista eta emakumeekin elkarlanean prebentziazko udal plan integrala garatuko du. Indarkeria matxistaren adierazpen guztiei aurre egiteko modukoa. Horretarako beharrezkoa diren baliabide ekonomiko eta tekniko guztiak aktibatu. Hirugarrena, Azkoitiko udal honek tokiko talde feminista eta emakumeekin elkarlanean eraso matxisten kontrako protokoloa indartuko du. Horretarako beharrezkoa diren baliabide ekonomiko eta tekniko guztiak aktibatuz. Laugarrena, Azkoitiko udal honek foru aldundiari eta emakundeari eskatzen die emakume eta gizonen arteko berdintasunaren alorreko aurrekontu partidak handitzeko. Berretasun zuzendaritzak sendotzeko, epaitegitako genero unitateak indartzeko eta indarreko legeria berraztertzeko konpromisoa hartzeko. Bosgarrengo puntua, erakunde honetatik hau da Azkoitiko udaletik borroka feministaren alde hartuko dugun konpromisoa berretsi nahi dugu. Indarkeriarik gabeko jendarte demokratiko bat eraikitzeko bide eta tresna nagusia den heinean. Eta seigarren azkenengo puntua, erakunde honetatik hau da Azkoitiko udaletik bat egiten dugu mugimendu feministak azaroaren 25erako deitutako mobilizazioekin eta jendarte osoari ere bere egiten diogu mobilizazio horretan parte hartzea. Zuen babes eskatzen dugu mozio honetan? Zerbait esateko? Guk Azkoitiarrei zuzendutako mozio bat izateaz posten gara eta talde bezala, proposameneko lehengo puntuak hartzen duen bezala, neurri zehatzak hartzearen aldeko gara. Gu 2016ko aurrekontuetan berritasun partida handitzearen aldea azaldu dugu, eta baita taldeen aldeko diru laguntzetan ere. Aurten ere gure jarrera ez dela aldatuko iruditzen zait, baina aurrekontuen eztabaida ez dut uste mozioen bidez jorratu beharko genukenik. Proposamen hauetan ere Azkoitiko beste talde batzuk aipatzen dira eta beraien iritzia ere aurkeztu beharko litzateke. Gure aurrekontuak oidin bezala batzordeetan azalduko ditugu guk aurkeztutako neurri edo aldaketek ekonomikoki izango duten eragina ere garbi azalduz. Gai honen bueltan, bai taldekide eta bai herritar oro kontzientziatu beharra garbi ikusten dugu, baina gure ustez ez mozio bidez. Badakizue beti bezala garenerako gaudela eta gai honetan ere baten baino gehiagotan azaldu dizuegula gure prestutasuna. Baina forma hauekin badakizue ez gaudela ados eta abstenitu egingo. Eskerrik asko, nire zerbait izateko. Ekaren zerbait izaten ez? Gurearekin mozioan planteatzen helburuekin bat iten arren, planteatzen formakin ez daude gara. Batetik ez dugu ikusten egokile egiten dien eskariek plan bat diseinatzen eskatzea, prebentzio lan egitea, protokolua indarren jartzea, justu gauza horiek egiten nahi. Horren ikusten lekuz kanpo dagoela eskariek egitea. Diputazioa ere aida lanketan, eta horren ezer eskabertzaian ez dugu ikusten. Eta bestetik, diru laguntze inkrementatzeko gai horrek inguruen ikusten dugu, beharrezkudien partidak jarriko ditugula, ez gehiagotan ez gutxillo, bermako ditugula plan horiek aurrean egin. Beraz, mozio hau ez dugu nartu. Eskerrik asko nekaren, ez zerbait izaten alde bat, zela bosketa. Eta ingo dugu, aldeko botoa. Kontrako botoa. Abstentzioa. Ez da onartzen. Bosgarrengo puntun, udal taldeak aurkeztutako mozioa, elikagaien bankuarekin eta konsumurako egokia diren, baina salmentarako baztertuta dauden elikagaiekin lotutakoa. Nire, Aixoni?
Sozialisten udal taldeak honako arrazoi hauengatik aurkeztu dugu elikagai bankuari dagokion mozioa. Gipuzkoako elikagaien bankua gobernuz kanpoko erakundeak sustatu eta bultzatu behar dugu. Elikagaiak behar dituzten familiei ematen baitizki. Zeregin hori gauzatu ahal izateko tokiko ongintzako elkarteetan oinarritzen baita. Eta bide batez, Azkoitian elkartasunera sustatzen den masa soziala gehitzeko aukera ematen baitu. Gobernuz kanpoko erakunde horrek hainbat zerbitzu eskaintzen dira herritarrei, eta uste dugu gure udalerriak elkartasun eragile aktibo bihurtu behar duela azken urteotan nagusitu den krisialdiaren ondorioz okerren pasatzen ari diren pertsonen eta familiekin. Datu makroekonomiko batzuk gaur egun positiboak diren arren, errealitateak ikustarazten digu datu positibo horiek ez dutela isla bera pertsona askoen lan egoeran ezta herritarren familia ekonomian ere. Ezinbestekoa da udalak parte hartze aktiboagoa izatea elkartasunaren arloan. Eta herritarrei elkartasun konpromisoa eskatzeaz gain, udalak berak ere konpromiso aktiboa hartzea elikagaien kontsumo arduratsuari buruz hezkuntza eta kontzientziazio kanpainetan. Gainera, gure iritziz, udalak eragile aktiboa izan behar du elkartasuna sustatzeko gaian. Eta tokiko saltokietan eta ostalaritzarekin elkarlanean jardun beharko du kontsumorako egokiak izanik salmentarako baztertzen diren elikagaiak biltzen eta aprobetxatzen laguntzeko. Eskerrik asko, notazio bat, hemen buruz. Guk mozio honetan eta horrengoetan horrelako mozio eta adierazpenen gain beti izaten dugun berdina. Azkoitiko gai bat izanez gero, gure ikuspuntua ematen dugula eta mozioetan garrantzia batik bat ekintzak dutela. Beraz, gure taldekoek ondo informatu eta gero, bakoitzak erabakitzen du ekintzetan parte hartu edo ez, eta udaletik zerbait egin beharko balitz, beti prest gaudela lanerako, baina badakizue horrelako adierazpen orokorrei ez diogula aparteko kasurik egiten, beraz, abstenitu egingo gara. Hori bai, datorren hilean, 2007ko horrekontuak erabakiko ditugu. Eta hor bai ikusten dela argi eta garbi, horrelako mozioei eta bertan esaten denari zenbat diru laguntza emateko prest gauden, askotan hitzak eta aurrekontuak ez baitute bat egiten. Eskerrik asko, momentu joman. Bozketan dugu, aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentzioa. Onartuta gelditzen da. Seigarren puntuan EAJ-PNV udal taldeak aurkeztutako mozioa euskararen nazioarteko egunari buruz. Mozio presentatzen dugu euskararen bai programan bidez eta hori dana, bai hainbat erakunde bat egin da bultzandaren adierazpen bada, bai eudel, bai hiru foru aldundiek eta hiru hiriburuetako udaletxeek eta beste hainbat udaletxeko zabaldu da, bai uemak bat atxikitzen da adierazpen honta. Horren ikusten dugu indarra batzie importanti dela euskarien eguneko adierazpen honekin. Adierazpenean dira nahiko zentzu irikileen nahikatzea, ospatzie danon artean euskarien egunen, eta aldarrikatzea konpromisua. Titularra da, zer egin dezakendik euskararen alde, hausnartzie, ze konpromiso hartu ditzakegun bakoitzen bere bizitzeko arlo ezberdinetan, eta gero indarra batzie bai gizartera bine, bai erakunde danon artean, bultzada bat emateko euskarari, eta alemaiez jendie euskaraz anitzeko. Hori atxikimentua ematia eskatzen da. Eskerrik asko Andene, ematek zerbait izateko buruz. Bozketan gau, aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentzioa. Onartuta gelditzen da. Zazpigarren puntun, EAJ-PNV udal taldeak aurkeztutako adierazpen instituzionala azaroaren 25 emakumeenganako indarkeriaren kontrako nazioarteko egunari buruzkoa. Mozio hori da adierazpen bat egiten dela
bai emakunde, bai berdin zarea, hau da, emakumeen indarkerien kontrako idolen zare bat, da, antolatu dena Euskadi mailan, eta bai eudelek bat egiten dute aldarrikapen honekin. Hor planteatzen dira, egin eta guztien emakumeen kontrako egunerenez, gai honetan landu beharreko 13 puntu. Emakumeak indarkerien kontrakoen, askarri nahi duen da. 13 puntu behar lehenengo emakumeen aurkako indarkeria giza eskubidera esparrura eramatea. Bigarrena, emakumeen kontrako indarkeria mota ezberdinak identifikatu eta aurre egiteko dinamika bultzatu, normalizazioan ez erortzeko makro zein mikro erasoak salatuz. Hirugarrena, harreman intimoetako emakumeen aurkako indarkeria, adierazpen ugaritako indarkeria sexuala, emakumezkoen mutilazio genitala eta jazarpen sexista sartzea, emakumeetan esatien aurkako indarkeriaren kontzeptuan. Laugarrena, hitzarmena ezartzeko esparruan sartutako indarkeriaren modu guztiei buruzko gaien inguruko datu estadistiko, datu xe eta bereizlea jasotzea, tarte erregularren arabera. Bosgarrena, generoaren ikuspegia eta diskriminazioaren derektua ezartzea indarkeriaren esparruko printzipio nagusi gisa. Seigarrena, indarkeriari aurre egiten dioten emakumei rol nagusia esleitzea programen ebaluazioa eta jarraipenean, eskubideen titular gisa. Zazpigarrena, emakumeen intimidade eskubidea ezartzeko arretako bidea osoan. Zortzigarrena, indarkeriaren aurkako haurren eskubideak berariaz aipatzea, batez ere neskatilen eskubidea. Bederatzi, arretako langilei prestakuntza derrigorrez aitortzea, eta ez sentsibilizazio ekintza bezala. 10. Gizarteak emakumeen aurkako indarkeria prebenitzen eta borrokatzen laguntza sustatzea. Berdintasun politikak sustatuz, eraso matxisten kontrako protokoloak indartu edo martxan jarriz eta gizartearen erantzun soziala sustatuz. 11. Erakundeen arteko koordinazioa bultzatzea, tokiko protokoloak martxan jarriz, arreta zerbitzu hobetzeko eta indarkeriari aurre egiten dieten emakumeen biktimizazioa ekitinez. 12. Mugimendu feministaren eta emakumeen elkarteekin elkarlana bultzatu. Eta azkenik, gai honetan beharrezkoak diren neurri finantzaketak bermatzea. Orduan, ikusten dugu, puntu asko jaso titulu honek eta egokitzala gehiago dauden momentzien, bai protokoluen inguruen, bai arraiki formiei eta egokirik uste dugu, gaina beste erakundiak bideratzen egian formula horrekin bat egiten. Eskerrik asko, Antene. Bai, pare gauze. Lehenengoe zeu guri demozizun esan duzu protokoloa ja martxan dabela, inbertzen izatela, beste administrazio gilanin izatela, hori sobran dagoela esati da, zuen berriz zatuztu hori. 10. puntu nahi ez. Gero baite 10. puntu dago bizonez, pixke puntu hipokriti ditzagu udal gobernuaren partetik, mugimendu feministarekin eta emakumeen elkarteekin elkarlana bultzatu, azkenin itzatei mugimendu feminista gilanik eta emakumeen elkarteekin ez emakume masek bertan beralaga zenuten, eta hori dela urte baite udala teknikari bat beratu zen, beste teknikari bat daukeo lan ordu erdizan, baina kendu dintzen duten. Horretik iruditzeko mozizio ados daude, por supuesto, baina bizket hipokritia da zuen beste. Hori zuen zutizioa, ez dugu oso koherente ikusten dugu egiten egian planak inbaratoz, bai martxan jarritugun gauzekin, bai esan duzu emakume taldeekin eta gu beti irikita gaude, elkarlaneako eta egiten ditugun deialdi guztietan beti erabestan dio parte hartu izan deben emakume guztien eta hori arregi ere berkin niko da. Eskerrik asko, Antene. Esteban Tomatek, zerbait komentazioetiko? Elkarlanako zaudela, emakume masei adibidez udalan arduratako bat zan, da hori ez duzte ditu bertan bera laga ez dute. Beste irakusle bada, zer eta guzti nola dauden alde batetik udaletxeko deialdizek, beste batetik mugimendu feministan deialdizek. Baina, Bozketa du.
botoak, abstentzioa. Onartuta gelditu. Zortzigarren puntun, bileran eta negoitzen bezala, aurrekontuari buruzko informazioa. Bakizute, erosein dudan bezkeu, garatzen hori izango da. Momentu nio ez normali ez da zentzen ezer. Iratzearen kontua bezala, alde arreguak, materak ez ozen. Azaroan 25 indarkeria matxistaren aurkako eguna dugu. Guk hilero egiten dugu aipamen bat eta normalean dramatikoa, nahiko dramatikoa gainera. Gaurko honetan zerbait positiboa izan beharra dugu. Badaki oraindik asko dagoela egiteko eta ez dela lan erraza izango, baina orain arteko lana ari da bere fruituak ematen eta hemendik aurrerakoak ere emango ditu. Beraz, animo, lan hori egiten duzuen denoi, eta herritarrei aste honetan egingo diren ekimenetan parte hartzea eskatu, bati bat ostiral honetan gure herriko gazteekin kale eta plazak bete ditzagun. Eskerrik asko, lana egiten duzuen guztioi, ez lana egin behar den guztioi. Ez da galdera honen buruz? Jose Guamine dialdizin iso, gazte egin da antolatu da horri da, ni bat dialdizin egin nukein sostenik betalde feministeak atzaldein antolatu duen ekitaldizeta eta afaltzea da horrein batzeko. Eskerrik asko iraitz. Ez da galdera nahi bat, ez dela ukoter batzeko bat. Eskerrik asko, pasara.